Ze ume bizi daiteke fantasia izpibarik. Zinera, zinera, zinera. Nire bizitzan umetako esan dut, apurtxu bat entretenimendua izan zala, ez? Orduan ez eguan beste gauzarik. Que don Benito haya sido alguien poco conocido, ha sido alguien muy importante para el cine en este país y para el cine euskera en particular. Ya tenía el veneno del cine desde bastante joven, ¿no? Y ha hecho mucho por el cine, ¿no? Dizdiz egiten zuten begiek ilunpean, baita orain ere, beren bizitzetara ekarritako argumentua gogoratzean. Euskal Zinema ere etorri zen gero eta gero, ahal izan zuenean, inguruan teknikak eta joera intelektuala garatzen ziren bitartean. Nik uste gu eta baita ingurua ere konturatu zala, posible zala. Eta ikusi dugu nola egin daiteken fantasiasko pelikula komertzial bat adibidez, euskaraz eta kanpoko jendeak ere kontsumitzen. Handia ikusi nebanean, esan neba, wow, hau ja beste mugarri bada. Pelikula batzuek esote dute gainditzen espazioa eta denpora. Aitortzarik importantena da, zu barrutik sentitu dezakezuna. Hori da saririk handiena. Pienso que durante un tiempo lo que más nos va a ser redescubierto es la vida.